Bai, mozorrotu bai, baina zer dira inauteriak? Kaixo artistak, nik azalduko dizuet, inauteriak urteko jai divertigarrienetakoak dira. Egun hauetan, kaleak kolorez betetzen dira. Jendea mozorrotzen da, musika entzuten da, eta herrietan giro alaia sortzen da. Baina inauteriak ez dira soilik, mozorroa jantztea. Tradizio zaharretan oinarritutako ospakizunak dira. Inauteriak normalean, otsaien edo martxoaren hasieran ospatzen dira. Eta garizuma, Kuaresma, hasi aurreko jaiak dira. Antzina, garizuma iritsi aurretik, jendeak ondoian, ondo pasa eta festa egiten zuen. Horregaitik, inauteriak algara, musika eta askatasunarekin lotuta daude. Inauteriek badute egutegi berezi bat. Herri askotan ospakizunak ostegun lodiarekin hasten dira. Egun horri lodia edo gizena esaten zaio. Antzina, janari ugari jaten zelako. Haragia, arrautzak eta jaki gozoak. Ostegun lodia edo lardero osteguna, inauterien hasiera da. Hurrengo eguna ostiral meharra da. Izenak kontrakoa adierazten du. Ostegun lodiaren ondoren, meharra. Hala ere, inauterietan ostiral honetan ere festa jarraitzen du. Eta jendea mozorrotzen eta kalean ibiltzen da. Ondoren datoz larunbata, igandea, astelena eta asteartea. Egun horietan, inauteriak bete-betean ospatzen dira. Desfileak, kalejirak, dantzak eta jolasak nonai. Euskal Herrian inauteriak oso bereziak dira. Herri bakoitzak bere pertsonaiak eta ohiturak dituelako. Hona hemen ospetsuenetako batzuk. Nafarroan, Ituren eta Zubietako inauteriak oso ezagunak dira. Herri hauetan joaldunak ateratzen dira kalera. Joaldunek larruzko jantziak, buruan kapela bereziak eta bizkarrean joare handiak eramate dituzte. Kalez kale ibiltzen dira, joareak astinduz eta zarata eginez. Zarata horrekin negua usatu eta lurra esnatu nahi dute. Udaberria etor dadin. Bizkaian, Mundakako inauteriak oso bereziak dira. Bertan, bi pertsonaia nagusi daude, Atorrak eta Lamiak. Atorrak zuri-zuri jantzita ateratzen dira kalera, zapiekin eta oihuekin, giro alaia sortuz. Aldiz, Lamiak beltzez jantzita joaten dira, itxura misteriotsuagoarekin. Bi talde horien arteko kontrasteak inauteriak oso ikusgarri egiten ditu, eta herri osoak parte hartzen du festan. Izan ere, goizean Atorrak eta arratsaldean Lamiak gero dandanak lotzeko eta herriko plazan alkartzeko. Araban, Zalduondoko inauteriak ospetsuak dira. Bertan pertsonaia nagusia Markitos da, panpina handi bat. Markitosek urtean zehar gertatutako gauza txarrak edo barregarriak irudikatzen ditu. Inauterien amaieran Markitu epaitu eta zigortu egiten dute, modu simbolikoan. Nafarroan ere lantzeko inauteriak oso ezagunak dira. Bertan pertsonaia asko agertzen dira, baina ospetsuenak Mielotzin, Ziripot eta Zaldiko dira. Kalean antzezpen moduko istorio bat egiten da, eta ongiaren eta gaizkiaren arteko borroka irudikatzen da. Eta azkenik, Tolosako inauteriak aipatuko ditugu. Tolosan inauteriak oso jendetsuak dira. Jende asko mozorrotzen da, kaleak musikaz betetzen dira, eta giro alaia nagusitzen da. Hemen, mozorro divertigarriak eta festa giroa dira protagonista nagusiak. Ikusten duzuen bezala, inauteriak ez dira berdinak leku guztietan. Batzuk zaratatsuagoak dira, beste batzuk antzezpenetan oinarritzen dira, eta beste batzuk mozorro librean. Baina guztiek gauza bera dute, negua agurtzea, udaberriari ongi etorria ematea, eta elkarrekin ondo pasatzea. Azken batean, inauteriak tradizioz, irudimenez eta algaraz betetako jaiak dira. Egun horietan denok pizka desberdin izan gaitezke, eta horrek egiten ditu hain bereziak. Eta zuek, zein inauteri gustatzen zaizkizue gehien? Zarata handikoak, antzezpenekoak, ala mozorro divertigarriak? Iruzkinetan idatzi, zuen gustokoa izatea espero dut. Beste bat arte artistak.